Jaun Andreok, pilota zaleok, astadilla Pumpairez. Bai. Martxan gea berriz. Ze soinu zen hori? Horratzetik entzun den hori? Jendea. Publiko eta guzti. Hau, ikaragarria da. Hola, zemagarren saioa. Ez da zemagarrena. Hau bosgarrena, Maria, bosgarrena. Bai, ez dakit segunetan bizina izana. Bosgarrena, eta ja, behidazen bat autobuskara etorri zaizkigu. Bai, zialda lur danak jata martxa garritugu. Ez dakigu guregatik izan den edo gaurko gonbidatuagatik izan den, Antonio, ez dakit, eh? Zakit, azken momentuko aldaketa izan da, osea, nik uste dut guregatik izan dela. Uste dut. Bueno. Ez gizona izatea zer dan, alako arroput. Ara? Ez nahi, bueno, vale. Ez hasi. Ez hasi. Hombre, gureatik, gureatik, jakin, entzule, esango dizuet, ja martxan daude YouTubeen. Bai. YouTubeen ja lehenengo inditugun saioak, visualizazioak. Asko. Eunetik gora. Eunetik gora, bai. Kara, hemen marketingeko arduradunak uste hemen daudela, ez dakit hori asko den, gutxi den. Normala, azten nahi geha. A ber, 200 ikustalditara iritsi zen lehenengoa, ez? Bai, ja 200 gaude. Uste dut ez, 200 asko da, Guk ikusita 20 aldiz. Gu oren dainen zenbat geha, biztanle, 200 da zerbait uste gehala. Zestuko inorrek ez du ikusi nahi, bintzat. Ez aldizu ezer esan, nola feedbackik ez oze. Ni, mesedez eskau nioen lagunei bialdu nioen, kuadriako WhatsApp talde. Zeo zertako hole jo, berdu WhatsApp talde horiek, ez dana, azkau taldeko WhatsApp zer ganorazkoik ez geho, azkenian. Nik ez dut eta bialdu nioen, mesedez esan, iritzi ja, eta ze iritu zaizuen, da, bale. Kri. Bai gaur da eguna eta ezke okupaute ezkeu dakat bestia beti eskuzak. Osa, laguna gaina azkatela, zestutik ondarri bira, juta jala, andereño, ordu bete, kotxian. Momentu ona, aproposa, YouTubeen jarri, gure podcasta, pixkat. Entzunez juteko. 233. 233, txalo bero bat. Hori zemar natala. Hori lehenengoa. Lehenengoa. Eta bigarrena 105. Ja. Osa, geiztengoa. Zuzenekoa okerrago atera da bai. Bai, okerra atera da ez, hobeto zeon. Baina jendia, ez da ipa. Ez da ulertu YouTubeen, nik uste dut horrela arazoa. Ez da ulertu YouTubeen. Kontzeptua. Ze aiotegi egiten gaizki? Zan nik ere feedback askorik ez dut jaso. Egia da nire kuadriako batek atzo esan ziala, zerbait ikusi dula. Izena bera esaten etzekin ondo. Nik uste dut horre arazo bat daukagula hoendik, Pumpairez hitzarekin. Eta gero, zer iten deun ere, oso argi etzuen guain. Esan zian, nahiko entretenigarri dintzitzaiola ikusizun zatia. Ni horrekin gehatu nintzen. Osa, zertako gaude. Ez dakit, zu gutxike konformatzez. Entretenitzeko. Baina no. Nik uste ez. Osa, informazio fidela emateko ez behintzat. Nik uste, nik ez dakit, baina... Hombre, gauza batzuk aipatu ditugu, eta gai batzuk atera izan ditugu. Iruñean, nun izan zen, frontoi batean, aurreko batean, txapa bota eta txapa zutik geratu zela. Bai, hori ordiziko. Misterio handi hori. Bai. Hori aipatu, hori gaurkotasuna da. Hori egiten dugu. Ni jaso dut feedbacka. A ber, Pelusaren aldetik. Bueno, bale, debakuak. Debako jendia ezagutzezua? Nola ez ez? Ez egia da, deban... Oso jende jatorra dao. Bai. Gari baten ez dakik, gaur egon, bai. Kulturelkarte inguruan mintzat asko lagundu ditut, eta zer dio, Pelusak? Asko gustatu zaiola, koitzaren izaera gustatu zaiola, baina pizkat gehiago antolatu bargarela. Agerikoa dela, antolaketarik ez dagoela. Nik esan nion, aitzaki moduan lehenengoa zela, eta horregatik ez zela oso ongi atera. Baina nik uste dut dinamika hori izango dela. Gaur eta hurrengo egunetan baita. Eskizan, zuk daukezu esperantza hau betuko dela? Nik uste baietz. Eta introa pila gustatu zait, gainera. Introa ikaragarria da, baina introa dia, otamar segundu, introa da pi-pa-pu. Kritika asko jaso ditut, Kantua, ikaragarria da, a ber, kiston ondo da. Introarekin, bai. Introa ondo gidao. Ez deu mereziolako intro politxik. Gehien alanduta dauna da. Ondo da hoin da, musikalki oso ondo dago, letra ere bai. Oso. Luzetxo geratzen dela igual hasierarako izan daiteke. Ez que gaur izan batzen motzagoa. Bueno, urrengoako. Ez behi dau, larraitzik ez du kulpa. Ja, beratu, osea, bueno. Bai, kulpa, erra da, kulpa besti bat atzian. Nik izan nuke, igual, Junerekin hitz egitea, gure zuzeneko musikariekin. Eta igual egitea bertxio bat, igual, laburragoa, egokiagoa podcastarentzat. Hori bai, deitu dezakegu. Zeiru ditu zaizue, zarrera... Bale, Luxe Samarra. Espertuak, alezatu bat.
Bueno, bale. Bueno, lehenengo aldia zelako. Publikoak batzuk ez da luzia, bestiak bai. Bai. Bale, gero astuna ingotean arriskua, eta bueno. Nik apuntatuko nuke hori, Junerekin hitz egiteko. Jartze du berriro? Ez. Vale. Zer, sintonia? Bai. Berriro? Bai, bueno, kalaru gauze, txe, guazen. Arnasa, esan zigun, Ñakok esan zigun bezala, hemen naiz irratean. Bai. Arnasa, lasai, presarik ez dugu. Ba, ni urduri etorri naiz gaur, Bai. Ze gonbidatu batik? Pizkat bai. Ja. Oso pilota zalea naiz. Bai. Eta orduan bere aurrean egitea ematen dit urduritasuna. Eta gainera etorri naiz aitarekin kotxean. Aitarekin? Bai. Iruñatik? Bai, Iruñatik, bai. Eta hori? Zakit, lehen joaten itzenik berarekin planetara, eta lehen etortzen da bera nirekin. Eta amak enkasketatzen dit aita. Eta horrela bera pasatzen dugu atxalde guztia bakarrik etxean. Amak? Amak, eta nik aitarekin hemen, baina, karo, ni normalak egiten nahi oso keskatuta horrelako golu. Osa, bera donostitik dago, baina zakin non dagoen, zer egin behar duen. Nik utzi dut hemen ondoan, eta esan dio, nik uste dut autobus tau 5. jatzen du bulebar. Usten zaituela Donostiko alde zarrean. Gutxi gora bera. Tarras, ojo cuidao, Ojo. Orduan horrela torri nahi berarekin, beti etortzen gara liskar batetan. Ni oso orduri jartzen izelako. Eta bera denbora guztian dago, kontuz, radarra. Karo, esan behar zeinek gidatzen du, aitako semeak. Ez nik, berak 75 urte ditu. Eta 75 urterekin ez da gidatzen. Aizo, Faltatu, Ya estamos. Bere amak zer dazka, 70. Baina bakoitzak 75 urte eramaten ditu bere... Ta onkologikoan dago lanian esan un, da hortxo dago, jatatxo. Bajati vuelto de esan imaria, nao gogor, nao fuerte. Goguak entzeon ba, gustatzaio, lana. Hori hona da. Baina izu, eta guztakoak, a ber, Antonio. Bakoitza badago bere erara 75 urterekin, ezakit nik nola gongo naizen, nire aita nik nahiagut nik gidatu. Vale. Eta gero gauean are okerrago, nik nahiagut gidatzea. Gauean. Bera baino, gauean, bai. Hombre, ni nera makin baino, nera ma jutea 80 erdiko karrilian, zate gotela ma mesedez. O, azelera. Lopek izatu oso ondo gidatzea, oso poliki jutan nera. Te imagina autopistan 80. Eta behor, txiki gainan nera ma jutea, kotxian aurrean jarrita, bueno, volantia eta hemen txetan hola gertu. Hola, 80 gehiago ez. Precaución. Nahiko bai. Eta niko piloto amakin, da nire kopiloto jute badama etzaio gustatzen, ze askarregi gidatzea omen dut. Ja, ez que kopiloto izatea ere ez da erreixa batzutan, Kopiloto bera izatea, Ni bikotiakin askotan pentsa lagatzia relazioa, ze baina noiz, Maria Kruzian ez oporreta jute zenean da, lehengo Kruzia, baina ze, lehena hau bestia, beti azarre. Bikote pila bat austeia. Bai. Google Maps, erabilizan duzu eta, bai, Google Mapseko, ez da erreixa izaten, kopilotuan zatek gidatzia, baina nik uste gaur oso gidari hona dakabula. Eta gidari hori izango ala gure gonbidatu. Ni urduri nao. Bai, bakit. Ni urduri nao, egia esan egun espero, gaur gonbidatu hau, gaur lanetik eta nahiko beti bezala, oain arrasaten nao. Arrasatea pasatzen joa, bai. Oain arrasaten nao, ambulato joan. Zer moduz, behasain gogende baino beto edo? Arrasate, behasain asko zo beto. Bai, nigo jarri aldia, bai, nigo jarri, arrasate... Ez, Baina guain hasi berria zara, arrasaten? Bai, tezkerra bihastetan nahikua. Bai, etzait, arrasateko jendia, jende oso xele hori da arrasaten, baina antzaten arrasaten. Parrezi, porque... Bueno, Maria Blanco, higienista buko dentala ere bada. Bai, ba. Eta orduan, klaro, ez dakit, alde hortatik ez dakit higienearen, osea, dagokionez, aldatzen ote dan behasain arrasate. Ikaragarri aldatzea dana. Dana. Kotxian junda, zea, jendiak inberrek eta ite, bai, beste euskera badaka baita arrasate. Hori bai, beste euskera badaka. Bueno, eta euskera baldin badaka ere, ze batzu ja, ez daka, hori ere beste kontua. Behasainen. Askoz, ikiarri. Bai, litxargari gehiago jate ditu eta jende celebrazion. Ez dakit nola esplika. Bueno, kontuz, arrasateko bateke ikusiko zaitu gero, A ber, alan, porque entzule horretxugu. Entzule horretxugu, xerika iberda, xerika ikla, jo. Feedbacka, hori. Nik, por cierto, bakizue, 40 urterekin hasi nizela hortzak zuzentzen. Bai, hori bakarri pasatu. Inoiz ez da berandu, eta, bai, nire urduri neon gaur nunbait, ze galdu inditut. Nere aparatoan nunbait galdu dut, bakarren batek gaur Donostian edo inguruan hortz batzuk edo aurkitzen baditu, nireak dira. Bueno, nik uste momentua dala, ez? Gaur bai, a ber, eman eskuak. Gaur ja bai, honekin gora ingo du podcasta. Zer nik uste konbidatu honekin. Bai. Ez? Bueno, a ver, bai, ojalá baiet. Bai. Ja honekin izango exitua. Gureatik ez, zesanaet. Egia da, a ber, saiatu ginen, aurretik ere, aipatu genuen, nahi genuela bera etortzea.
ze pentsatu zenuten WhatsApp taldean jarri genuenean gonbidatuaren izena? Gonbidatuan, ni guztoa. Eta nire inguruko jendiari guztoa, nire izpa eta jendiak enitzein dut da, serio, lagunak indu, serio, gero argazki bat atea eta bialdu, hori. Hondikan gure garaian hori kontzerbatza deu. Argazki bat ganorazkoak atea hola jarrita, posau ezea moduluak izango ginen bezala ez hola jarri, behatzak, eta argazki bat eta hori, merdeu gero, Sinadurak eskatu dizkiate baita. Sinadurak? Bai, taldekideak eskatu date sinadurak eta galdera pilo bat. Programan egiteko eta, bueno. Lista luze bat eman diate. Ni barkamen eske berdiotzen, normalian eukitzet bere argazkitxo bat. Enun inpreimau, lanian egon baten aspertuta, pazientia faia intzigun bakizu. Etzun abixau faiau, eta zozin berdepa. Eta egon nintzen, gure gaurko gonbidatuan argazki, oso fotogenikoa gure gaurko gonbidatua. Argazki ez da nahin txukuna. Argazkia txuri beltzian zeon, eta presupuestua enun ez dara izu. Aprobetxau nahi, orpei asko zan. Baina enun argazki pare bat, eta zelean, oso fotogenikoa gure gaurko gonbidatua. Oso euskara garbila daka. Bai. Pelota zalea da. Pelota zalea da. Beida, nire guain txegoratu naiz, eniz guain arteko goratu, baina Bilbon bizi nintzela ikasten nengoen garaian, nire pixukide Lorena, Lazkaotarra bera, eta bere amak gaurko gonbidatuari bakizu nola ditzen zion? Nola? Laria. Gauza asko egiten zituelako, txolari, pelotari, lari, aurkezlari, eta harentzako dana larin bukatzen zen, eta gure Bilboko pixuan, San Franciscoan zen laria. Bai, laria da gaurko gonbidatua, pista bezala. Wow. Nik uste momentu dala, ez? Nahi pena emate guain Antonio hori esatea altxatzeko. Ja, bueno. Bueno, nahi ez. Esan diat, berari ilusio berezia egiten zion, eta... Ja, nahi ez zuzugera bestela? Ez, banoa. Jo, Antonio... Baina baukezu zer egin, horregon, lasai, ikusten? Horregon, hori da, inbulto pixkat. Banoa larraitzekin. Bai, larritzen, baina txalo batzuk eta gauzak, eta oaintxe, preparau, segero bueltan izango zea. Ez bera. Ai, barkau, baina, ai. Bueltatuko da norbait. Bueltatuko da norbait. Bueno, Antonio. Bueno, venga, pumpairez. Eskerrik asko. Bain, bai. Hau, Antonio. Antonio, maite zaitugula. Antonio, iri arte, ugarte. Suerte zureitak. Hori da, bitartean aitari deitu aber nun dagon. Ze Maria Magnum? Maria Magnum? Ze, Malekoian, portuan? Akuariumean? Akuariumean. Antonio. Venga, ero arte. Maria Magnum. Deskuentu aldute. Ikiagitakoa. Akuariumen ere, deskuentu aldute? Ez dakit, bai. Oso ondo irute zait. Ondo irute zait, baina iritsi da momentua, nola aurkeztu berdeu? Zuk aurkeztu? Nik? Zu pelota zale amorratu... Ni pelota zalea amorratua naiz, bai. Ni ez naiz pelota zalea, Maria. Ni bere zalea naiz. Bale. Ze pelota zale izatez haratago. Askotan aipatu dugu hemen, gaurko gonbidatua, ikono bat dela, Iker Iribarrenek esan zuen aurrekoan, mito bat. Bai. Hitze potoloak, erabili ditugu. Ez que azkarregi ekarri dugu igual gonbidatu hain fuertia. Gero, jamendik aurre danak, azkarregi erantzun zuen baietz. Eta ez dakit damutuko otean. Beraz, Maria, nik paso monioke, aldein aurretik. Zue guztiokin gaurko programa zoragarri hontan, Xabier Euskitze jauna dugu! Venga, jokoa! Haupa, Xabier! Fuerte. Orain arte, historiako saioetan, olako gonbidaturik ez du izan, aurreko 4 saioetan oso gonbidatunak izan ditugu, baina, Xabi, eskerrik asko. Jo, ze gatorra, bai. Ez horregatik. Ja damutu zara? Eman dizu denbora damutzeko? Oraindik ez, zalantza sortu zait, baina damurik oraindik ez zait etorri. Baina eske, ni valiente esan nun, idatzi egingo diot, eta galdetu egingo diot, galtzeko ez dugu ezer, Maria. Ez? Ondo inda, hemen lehenengo galdetu inber da. Baina, dena den nigana heltzea oso erresa da. Bueno, bai. Ni oso merkea naiz. Eta gero gainera oso sarbide ona zenuten Xabinirekin. Gu lankide izana gara. Ik telebistan egindako lehenbiziko lanean, nian induan. Bai. Eta Xabiniri kastina egin zitzaionean ere antxen induna ni, eta bai, eta ze iruitze zaizu, eta imutiko majo emateik eta laneako jarrera honekua. Serio? Hori ez nekien, Xabi. Xabi! Bai, egia duela 12 urte, 11 urte, Euskal Herria zuzenean, egia. Saioan, mantziaten aukera kamera aurrean jartzeko, eta gero esan ziaten, Xabier Euskitzek aurkeztuko zuela programa, Maria.
Bai, zoriotxu izan ginen hilabete batzuz, zoriotxu izan ginen, bai. Bai, nire lehenengo esperientzia. Oso kolaboratzaile sare ederrarekin gainera, erreportari bikainak eta zuzeneko konexioak egunean dozena bat edo gehiago, eta bai, nik oso oroitzapen polita diat, hartaz. Hainbeste konexio ez zegoen, hainbeste ez zetu. Bai. Hainbeste bai. Ez da erresa, ni eondana... Eta gainera gauza bereziak, esate baterako, Xantaeda bezperan, venga, gaur, lehenbiziko zenbat konexio ditugu, 5, eta nik hasi koplatan, Xantaiageda bezpera dugu, hasi gaitezen bersotan, erreportari saila daukagu, makinatxo bat txokotan, eta ni hola hasi, eta gero, Xabinik kopla bat, denak nik prestatuak noski, baina Xabinik beste kopla bat, eta gero esnaolak beste bat. Odeik beste agotatzezun, bakoitzak bai, kopla bidez sarrerek egiten. Odei esnaola, bai, ura ere antxe hasi unan. Ez que kriston lantaldea zegoenan, Maria, ni erori nintzenan, eta aldamenan dituen nere alia, Xabier Euskitzekin, Joseba Olagarai, Naiara Kago, Amanei Bainez, Bilboko erredakzioan ere sekulakoak, bai. Tan erori ginen, nintzen. Hau, suertia. Bai, ari esker, Xabier, kontaktu errexaba izan da, beraz. Eskerrik asko Euskal Herria zuzenean. Eskerrak, jo, baina, alare animauzea ez da gutxi, etorri zanazu. Bai, torri, no? Torritza ez da gutxi, azte bukerak okupautan, zadanez? Bai, eta gainera, eragozpen bakarra izan dinat ordua. Ni oso siestaz zalea. Bai, eta eskerrak kafetxo bat ekarri daten, eta... Bai, pixkat. Bai, banina nola, zera, pixka bat piztu beharra, eta orain ondo. Piztuko gara. Orain ondo. Xabier, badakizu, arrazoi asko daudela zuen izateko, baina bat garbia gure proiektuaren izena. Punpairez. Ilusio egiten aldizu Punpairez honi ematen ari garan saltxan. Bai, gainera, ez baita nire hau izen hau. Ez da zurea. Ez duk nirea. A ber, ze kontatzea iguzen. Euskarak pilotarekin konexio zuzenadik. Pilota mundu zabaleko kirola duk, pilotan jokatu izan ditek maiek, eta, mila kulturatako jendea jokatu izan dik pilotan. Eta, Kolombian esate baterako, badituk pilota joko zuzenak, Herbereetan ere bai, Mexikon ere bai, eta gainera denek baditek gauza amankomun bat. Tantoen kontaketa. 15 eta huts, 30 eta huts, 40 egiten baldimada ados. Bai, inglesezko use. Eta, hori nazioartean, mundu zabalean, jokatzen diren joko zuzenak, alegia joko zuzenak hormari gabeak, alde batetik bestera pilota pasatuz, eta gero Euskaldunon ekarpena zein izan zen kirol horri, pilota plazak, egungo frontoiak, aurreko horma, ezkerreko horma, atzeko horma, trinketeak, horiek izan dituk Euskaldunok egin dizkiogun ekarpenak. Eta ez dituk edozein moduzko ekarpenak. Horregatik duk, nazioarteko pilota federazioa ere, Euskal Pilota Federazioa. Euskaldunok ekarpen handiak egin izan dizkiogulako. Aldiz, hor bazagok kontraesan handi eta askotan mingarri bat. Eta dun, Maria, pilotako iztegia, oso espainola dugula. Dejada. Bolea. Sotamano, botibolea, bote corrido, bereziki itxusiak direnak, eta oraindik ere, zesta punta, bai, bote corridoz gorka dogonena, eta bote corridoz, hain itxusiak diren esamoldeak, eta orduan, ni euskeraz aritzen naun lanean, eta orduan, ni saiatzen naun, hitz batzuk ez ditu nik asmatuak, inola ere, esate baterako, pumpa, ez du nik asmatua. Pumpa, ume bat lurrera erortzen danean ere ze esaten zaio, pumpa! Eta, iparraldean, euskararen ekialdean, pilotak botea egiten duenean, pumpa esaten duen. Onomatopeikoa, dudarik gabe jatorriz. Eta han pumpa esaten duen. Bote pronto, pumpa laster. Nola esaten zaio dejadari bastan aldean.
Ñakoa. Bai, eta hiztegi zaharretan eta, orotarikoak ere jasoadik, baina azkueren hiztegian eta agertzen duk. Ñako, jugarreta. Eta ñakoa azkenean tejada bat zer da? Ziri sartze bat. Bai. Eta ñako ala agertzen duk. Eta txintxea, txapa jotzen duenean txintxea jo du. Txapa baina politagoa, txintxea. Eta orduan, euskarak baditik zenbait berezko hitz, leku batzuetan bakarrik erabili izan direnak edo eutsi izan zaienak, eta niri, ni bastanen eta asko ibili izan hau, getango jendeak eta esan izan zidak, zuk dejada, erten duzu, eta guk erten ginuen lehen gazte ginelaik ñakue. Eta, bai, polita duk, eta gero, botekorri do, eta horiek organitian, eta orduan pentsatu nian, hauek euskaratzeko ahalegina ere egin behar diagu eta Pumpagoran sortu genian. Pumpagoran? Bai, botekorri do esateko, bai. Apuntatu, Eta gero, alako batean, zarautzen azken portu nindoala, kristal garbitzaile batek. Bai. Anarizuan, zera. Badakizu nungoa zen? Ez. Ze, kristal garbitzailea? Nik badakit. Ez, gota, izan. Eta, euskitze eta, iepa, eta, zea, botibolea esateko, euskeaz esateko modun bate ongo, eta, bai, motele ez oso politia, zerbait asmatu beharko juta, eta zeatik ez, pumpairez, eta, ara, politia, pumpairez, kontun hartuko dit, eta ez painikion ez izenik galdetu, ez telefonoik eskatu, etzekina, zein dan? Gaur da eguna, eskerrak etorri zaren pumpairez. Kontua da nik, proiektu hau pumpairez berez, oain podcast formatuan ite du, baina aziran sortu da guk plazatan, orduan gomidatzei zuegu, urren aukera baldin badezue, beste ikuskizun, politxago ite deu, nire ustez behintzat, diferentia, politxo ez, diferentia. Kontua zer da, ni zestuarra naiz, eta, zestuko alkatiai, esan nio nahizu, tal, zestua, donostin debakit gauza beste bat funtzionatzau, zestuan dana da, bertati aizu, hau dakat, eta jarriko aldeu martxan nau, eta ekitaldi bat zehoz sortu zestuan, kontua da zestuko alkatiakin, Mikelekin egon nintzen berriketan. Ertxin, hori da, hori ere, pelota zale, uste zehoze, gustatzen zaiola, zehoze, asko ez, baina. Ura ere Loiolako ikastolan ibili, gurekin batea, ni baino pare bat urteo gazteago izango dun, eta eskerra pelotan. Bai, ezker hutsa, eta oso ondo egiten zeinan gainera pilotan, eta haren anaia zaharragoa berriz, Manuel, guk irakasle izan geninen. Kontua ertxinekin berriketan eola, eta izan nion, bakizu gaina nola jarri dio gure ikuskizuna izena pumpairez, eta ara, Maria, baldakizu, pumpairez nundik datorren zeinek esan zion euskitzei, beste zestuar batek, Hektor izeneko mutil bat, hori ere pelota zestuan egia da, afizio asko da, pelota, pala, danetik kite dugu bertan, eta Hektor juntzitzaiz, gaina aurrekoan egon nintzen, Hektorekin aizu Hektor egia aldazu juntzinala euskitzei esatea, pumpairez erabiltzeko, eta zegoen, Maria, baino, ena augustoa ze, sotaman hori ondikan hor dakau, eta sotaman hori kenduin berdata, horre da nijo, hau, zestua, ojo, zein izango zuen? Hektorri emaizki, joan gora intziet. Ezango jot. Eta eskerra. Hektor, Xabin, Maria, Antonio, oso izen garaikideak ez dauzkazu, zuek, A ber, nik ama katolika dakat, eta Maria bakizu. Hola, Maria Pablo Larraitz, Maria Pablo Larraitz. Larraitz hemen gua. Igual zure ama ez da, baina gure ama Larraitz goierri bakizu, ez? Larraizko ama ergina. Nerea asturiarra da, Nire birraitona zen Sabino Fernandez. Eta aitona ere Sabino Fernandez, mehatzaria, mineroa. Hirugarrena nire aita Sabino Fernandez. Eta nire aitaia aurra zela etorri ziren Euskal Herria, eta laugarrena moldatu zuten, eta Xabinen gehatu zen. Baina, Asturiasetik dator. Laugarren Sabino Fernandez, nahiz. Handituk jatorri. Bai. Haitien alde guztia, mehatzaria. Bai, Kuenkakoa, Mieres ingurukoa, eta handi dator. Baina, ene horrek ekarri dizkiten buru uste kontatuko banizkizu, Xabi. Ene gabeko Xabiok, errex bizitzeate. Nik zalantza dauke, Xabier, esplikatu zu, oso ondo, pumpairez, pumpagora, pumpalasterra, baina zein dan zein ez dakit. Hau da, nola jotze ote zaion pumpairez? Pumpalaster errexa duk. Pumpa egin eta berehala. Erderazko bote pronto. Gauza bat egingo deu, Xabier, maketa bat ekarri. Bai, eskemen, ojo, hau. Ara.
plastikan ibiltze ginen eskolan da, hortxe fruituak. Hypermaneo zer ekarri dut, etxean euskanak, Power Ranger bat, Dortoka Ninja bat, eta bere lagun batzuk. Eta, hau, frontoia. Frontoia, Xavier, orduan. Pumpa lasterra, behiratuzak. A ver, atzeko atzelari honek sakatzu hori madik. Plas, sake, tak. Bueno, sake atera euskuz aurrelariak egiten dik. Ja zigea. Artu horratza, Xavier, ez eiz ondo hasi. Bai, ondo aiz, bai. Gero, pumpa laster jotzeko makurtu egin behar dik. Hemen makurtuta inorreztuka ageri. Makurtuko itu. Baina, bai, bueno, honek botea egin eta berehala jo behar balu, orduan izango duke pumpa laster. Oindik ere gehiago eman eta altxatzeko makurtuta lurretik txaka. Bai, botea egin eta berehala, pumpa laster. Pumpa egin bezain laster jotzea. Alegia, nik jo behar banu horrela. Vale. Vale, logika guztia dut. Gero, bigarrena. Pupagora. Bote korrido esaten diotena erremontean eta zestaz eta horretarako asmatu genian pumpagoran. Pumpagoran. Bai. Eta gero, baina nola? Pumpagoran izango ukek pilota gorantza datorrela. Hori. Bai, gutxi gora bera, bueno, pilota gorantza datorrela, bai, hau etzao gaizki ere. Ez, hori arki dago. Gutxi gora bera horrela, altuera horretan, pilota gorantza datorrela, eta hor, bote korrido, pilota behetik gorantza doala, erdibide batean, arrapatzea, zestaz, edo jaurtitzea, palaz, edo erremontean. Eta pumpairez zer da? Pumpairez duk. Esate baterako larrazabalek eta ezkurdiak eta asko erabiltzen duten jotzeko modu bat, pilotak pumpa egin eta atzera etortzeko denborarik ez daukatenean, edo jokaldi horrekin erasora pasatu nahi dutenean, pumpa egin eta gero hemen goitik jotzea. Goitik, hola? Bai, hori duk pumpairez, bai. Mutil horrek, Hektorrek proposatu zidana, botei bolea, botibolearen ordez, pumpairez. Eta nik oso polita eta berezia atxeman, eta geroztik ala erabiltzen ari gaitu. Eskerrak, bai. Ze gainazkenian kasintzen nion. Ulertu alduzue? A ber, ni naiz beine, Lucia naiz hankaz, baina buruz batzutan niko motxo. Horretarako egin behar duzuena, urrengo ostiralean ETV bat, piztu eta begiratu. Hori da, bai, hasi behar naiz, Ez, baina badu logika pumpalasterra, bote manda zeituan, ez? Eta gora iten du, eta airez, pumpa airez, hor. Ez que saiatzen naiz azaltzen, ikuskizunetan, baina, klaro. Gero egia da, klaro, pilotai bakoitzan arabera batzuk erabiliko guela zuzan dezuna, bezkurdiak eta gehi erabiltze guen. Bai, eta espezialitatearen arabera ere, bai. Hori, zu, Xabia, zena jo, zu ibilita zaude pelota, pala, sestapunta... Bai, zu zarautzekoa izan da, nahi pala ez baiaz bezaten. Guk urolaldian da bastante joera, kau paleta. Ni naun nortasun agiri espainolak dioenez, azpeitiarra. Baina, espainola naizela ere, esaten din, beraz, etzagon sinisteri. Ni Azpeitian sortua edo Donostien sortu, baina, bueno, Azpeitira berehala joana bizi izatera, eta lehenbiziko urteak eta Azpeitian igarotakoa, baina ni umen intzelarik, Azpeitian ez unan, ez ganorazko pilotalekurik, eta ez pilotarako lagunik ere. Ara? Laudia gauzak, eta Azkoitian berriz, gure aitonamonak eta gainera bizi zitunan, plazan bertan, Azkoitiko plazan bertan. Eta han, plazan bi pilotaleku, bat kontzejupe mitikoa, eta besteak goikolosa, estaligabeko ezkerpareta. Eta bi pilota plaza eder, oso desberdinak, biak zoragarriak, gehien bat kontzejupea, eta pilotarako lagunak, gehiegi askotan. Eta orduan, nik Azkoitirako joera horregatik izan diat, gehien bat, gero, Azkoitiko amaren euskitzetarren familiarekin atxekimendu berezia izan dugulako beti, eta orain ere gure ama biziduk, gure aita hiltzuan, baina bere nebarrebekin biziduk, bi osaba mutiltzarrekin, eta bi anaia mutiltzarrekin eta izpan eskazarrarekin, Laura elkarrekin bizi ditu. Eta han plaza-plazan bizi zituan, eta orduan nik han lo egiten nuenean, goizean, entzutenian enara hotsa eta pilota hotsa.
Eta hori baino musika edarra hori gezago. Zer Maria? Ez gara xila indit. Enara hotxa gero pilota hotxa eta hori baino. Poetikoa gara. Hori, zestuan politia ita deuz, zestuan udaran, itea hola txokoko partidua, eta eharri izatea daka berezitasuna daudela frontoian, atzealdian daude bi leio. Bi leio, eta, klaro, leio horre joku asko txikila da, frontoia txikila, hemen ezkerreko paletian. Baina ze pilota lekuzari eiz? Zestuan, kanpokoa, Kanpokoa, estali gabea? Nian eskuz jokatuan, haun. Galtza zuriekin, txapelkeatako partida jokatuan, haun. Bai. Ostras, zuzen nahi jo ez, Xabier, zein da zure zaletasun Beste azpeitiar batekin, Martin, eta bi zestuarren kontra. Bat Aitor Zulaika zena, eta bestea Mantxi edo esaten zioten bat. Hoi da memoria, Xabier, eta hoxe ez da garaia denik, ez dakit, nik oizan izan bat zine. Eta gurutzeak berri horretan berriz, orain gehiago berritu duten horretan, hor berriz txapelketako partida, palaz jokatua, Koldo Aldalur lankidearekin batera. Bai, han txapelketa osoa. Oso elegante dago jarrita bain. Bai, berritu, orain azkenengo berritu eman diotenetik enaun izan. Eta bat niat gogoa, Ba, gehizu, gomidauta zaude, ez estura? Laster joango goit. Plan asko ateratu nahi zaizkigu hemendik, zer da zu gehiena gustatzen zaizuna? Oain ja zeri jo aurkestia. Ni orain arte serio aritu naun, Baina, Xabier, haitu dezu, gure pixuan Bilbon, San Franciscon zinela laria. Lari guzti horietatik zein duzun guztoko, Bai, bat dakaudanok maitxiena, ez? Begira, ni alde batetik esataria naun. Pilotaria ez uste dinat hitza bera utsaltzea litzatekeela niri pilotari deitzea. Nahi izan inan, baina eninan doainik horretarako. Eta besterik, bertsolaria bai. Nik uste oroz gain bertsolaria naizela. Seguru asko historian gazteen elitean zebiltzanetatik gazteen erretiratu dena. Ni txapelketatik guri beti esan izan ziguten, baserri gazterik erretiratu zela. Eta zenbatekin zen hori? Bertsolaria beti erretiratu izandik ezinak, edo ahotsa galtzeak, edo bista galdu eta gidatu ezinak, edo bestelako osasun arazoren batek, edo... Entzun duzu, 75ekin ja... Gidatzea arriskua gehatzen da. Antonioren aita hain izorratu aldago. Ez dut, uste hau ikuste unen ikusiko zu? Beno, ni berriz eta basarrik bazitian 70 gerturatua, erretiratu zenean. Ni txapelketatik erretiratu ninduan 27 urterekin, eta plazetatik 32rekin, alegia, gazterik erretiratu ninduan. Eta hala eta guztiz ere, neure burua nolabait definitu behar dudanean, bertsolaria. Ezeren gainetik bertsolaria. Eta bertzua usteko arrazoia? Arrazoi bat baino gehiago ere, gehien bat motivazio faltagatik, orain baino askoz ere garai zailagoak zitunen. Zer ikusirik ez, Xabier, garaiak, eta gainera justu galdetu nahi nizun semegatik, eta gaur egun bertsolaritzaren mundua ikusten dugun modua, eta zuk bizi izan zenuena, zer ikusirik ez? Ez, eta biok baditiagu zenbait gauza munduaren ikuskera behar bada, ura beste garai batekoa duk, eta munduaren ikuskerari dagokionez, eta bakoitzak bere ikuspuntuak izango ditik, baina komunean ere baitiago hainbat gauza, gure semeak eta gure semealabek eta nik. Anerri gagozkiolarik, biok izan diagu berezko erraztasun ondia, hori ala duk. Inorrez omen duk, ezertarako balio ez duenik, eta nik horretarako balio izan dira. Eta egia da, anerrek ere bai, ez txikitatik. Eta bai, anerrek baina abantaila handiak izan ditik. Nik gogoratzen hau, lehenbiziko aldiz eskolarteko txapelketan izena eman nuenean, lehenbiziko txapelketan bat-batean eninduan ausartu. Idatziz bakarrik, bertso paperetan bakarrik. Eta gero, entzun nituenean beste batzuk, bapatean izena eman zutenak, pentsatu nian, hauek gaina neuk ere ingo nian, Eta gero, bigarren urtean, bapatean apuntatu nindunan, bi final erdi, Arrasaten lehenbizikoa, Hernanin Arrasaten. Gero, bigarrena Hernanin, eta gero finala, Donostian Carmelo Baldan. Eta Arrasaten kantatzeko zain geundela, etorri zitzaidanan gure adiskide bat, bertsokide bat, Jose Mari Mujika Anetx, urnietarra, eta
galdetu zidanan, i euskitze, i bersua kantatzen, azkena pentsauta, astea laiz. Azkena pentsauta? Hoi zer da? Neri inork esan ez. Bai, bersolarik, hobenoik, ala, astea mendituk, bersua kantatzen asteako, lehenbizi azkena pentsauta. Eta neure buruari esan iguan. Ara. Eina zago, gau! Alegia, han ikusenean salvazioa, horrekin. Egin da zagok, bukaera, azkena pentsatu gabe hasten baldi maiz, hor komeriak izaten ditu, baina azkenaren oinarri horrekin abiatuzkero pentsatu nien, bale nauk. Eta bai, eta arrasateko finalerdian eginian saioa, eta ni gustora, bintzat mutututa eninduan geratu, eta ni gustora, eta berehala etorri zaidan, hango almengo eskolako bat, maisu bat, Juanito Akizu, esan ez, nondik urten dugu, eta basak materia jala, basak materia jala, eta segi bertsuetan, eta honi, bueno, hor nun bai moldatu izango baituk. Gero, Hernaniko saiorako beste pare bat aste izan genitian, eta ni pare bat astean asko ikasi behin nuen. Pare bat astetan? Bai. 15 egun nahikoa? Eta gero, finalerako beste 2 aste, eta txapela irabazinean. Wow, hola, Txalo bere bat. Hola. Eta finalean izan gintuan, Almen bertso eskolako 7, tartean Iñaki Sarasua, Jon Sarasua, Aitor Sarasua, 3 anaia, Felix Inurrategi mendigo izale zena, ura ere finalean, Arantza Zuloidi, ura ere bai, eta, bueno, Almen eskolako 7 eta neu 8. Haiek autobusean joanak, autobusa bete-bete eginda, pankarta eta guzti, eta ni autobusean, baina Gipuzkoana neu bakarrik. Eta neu girabazi. Eta, bueno, suerte ikaragarria ere bai, eta baina orduan eskolarteko txapelketak lehenbizikoak baitziren, eta sekulako oihartzuna izan zitean, eta gu, Sarasua eta ni gehien bat asegintuan, 15, 16, 17 urterekin, garai hartako bertsolaririk oberenekin kantatzen. Amuritza, Lopategi, Azpilaga, Liza Soaita, Liza Sosemea, Agirre, Lazkano, Lazkao Txiki, Lasarte, oberenekin kantatzen hasigintuan gu, 15, 16, 17 urterekin. Eta hori izan duk eskola ikaragarria. Baina esan nahi nuena duk, nik 15 urterekin deskubritu nian, eta plazara irteteko zain nengoela, lehenbizi azkena pentsatzea komeni zela. Esan zizun batek. Bai, batek esan zidalako, Hektorrek bezala. Iala hastea laiz. Eta gure semeak berriz, anerrek, amaren sabelean zela, zenbat bertso entzun ote zituen. Zenbat kantatu oten izkion. Eta gero, irten zenean, sortu zenean, besoetan hartu, eta sortu ordoko bertso bat kantatu nioan. Bai. Izaki on mundura, ongi etorri aner, gugura soak gaituk, Txus eta Xabier, irekin ametsegin diaguain bat bider, baina ametsetan ere ezin zen hain eder. Sortu ordeko bertso horixe kantatu nioan. Eta gero, Kaskasuriren bertsoak, eta 1000 bertso, eta orduan, 3 urte zituen erako, bazekian, lehenbizi azkena pentsatu behartzela. Orduan, alde horretatik, askoz ere abantaila handiagoa izan. Xabier, esango izut gauza bat pentsatzen nahi nintzen, azkenean, bertsuak, eta bote prontoko gauzak, eta hori nintzen pentsatzen ni adibidez, dantzan, txapelketetan ibili izan naiz, Madrilen hemen ez da honik dantzatzen. Euskal dantzetan? Ez. Tuerkin da besta gauza batzuk iteit, gauza modernoa. Tuerkin, eta Wayne Hillsena, da tuerka adibidez, jun izan naiz, Madrida kompetitzea, eta horre azkenean, ez da, bai, emate udala, zuk esan dezuna, azkeneko 2 bertsoanenak pentsauta. Eta horrek azkenean erustez improvisazio hori galdu iteu. Eta gaur egune, umore munduan ibiltzen naiz, nik ustetzu, garai hontan jaioko bazina, bakarrizketalari bat izango zinala baita. Ote? Hori ere izan da. Bai, tankea hartziz, nik garai hontan jaioko bazinan, zuko hain, 30 urteko bazanitu, ni bezala, seguru hongo ginela bideo koltza konpartitzen. Ni bakarrizketalaria banaune, gero eta gehiago gainera. Eta gainera badakizu, Xabier, gaur egun, bakarrizketalariak modan ote dauden, edo geotak omen daude Euskal Herrian, eta bertsolari asko ere saltoa egiten nahi omen dira. Bai, probatzen.
Probatzen, eta bertsolariei, bai. Baina egia da azkenean bertsuak hori da, kapolitza momentukoa, eta ni bakarrizketetan, in izan ditut, impro show. Ba, Irunen daola gonbidatu diate, eta 45 minutu, baina hoxe, impro show, bakizula, ez dakizunela zeita nola bukauko handori da politza. Azkenean, bueno, monologo batin, eta ana etxeri preparautat lana ikaragarria dala, ez dala erresa, jendia iparre araztia, baina momentuak dakana, momentuko bizila, nei, hori, ez dakit, hori falta da hori somatzen. Baina zu badaukazu hori, Maria, zu badaukazu gaitasun hori ere, bai, eta saltsa sortzeko, eta... Bai. Hor, humorean ere bakoitza bere estiloa dauka, ezta? Hori da, ni etxetik gauza preparatzea, ikusi diazu, ez dakit oain, ikusi diazu, no? Ni naiz, aiatzen naiz, eta momentuko eingo deu, eta ala nola. Jo, baina, zizauru nago, Zue, ez zaizu beruditzen, zu bat zea, humore sale... Bai, nik humore txu, nau, bai. Ez que nik dauka sentsazioa jendeak uste duela oso serioa zaudela. Eta, claro, gaur ere euskitze dator, eta denak pixkat, errespetu, bai. Euskal Herrian, esango nuke pertsona ezagunenetakoa izango zarela. Bai, nik uste zu baina oraingo belaunaldi gazteentzat eta gu ezer ezkaitu. Oso pilota zaleak baldin badira, bai, baina bestela, ni orain dela 30 urte, bai. Orain dela 30 urte, ni ezagutzen eninduen euskaldunik, ez zuan. Batetik plazaz plaza bertsotan, urtean 100 plaza eginez. Gero, albistegia aurkeztu, pilota partidak, sorginen laratza. Orduan, bueno, telebistarik ikusten etzuena, pilota zalea etzenak, eta bertso zalea etzenak, eta behar bada, batetik edo bestetik harrapatzen. Baina gaur egun, ni orain gazteek eta gauza bat esango izuet. Guk etxean ume asko pasa izan duk gure etxetik, anerrez gain, gero garaziz gain eta jonez gain, orain gainera jonez duen gure seme legez. Arrerako semea izan baita. Baina 18 urte egin dituenez, orain seme bat gutxiago egin dugu. Baina, bueno, gure etxean biziduk. Legez ez du gure semea, baina tira. Gurekin biziduk eta berdin segitzen. Baina horrez gain, hori ez gain, beste hainbat pasatu izan dituk, izan garelako Sahararren Arrera familia, eta gizakien lurra erakundeak ekartzen zituen beste hainbat umerena ere bai, eta Larrialdiko Arrera familia ere bai, eta orduan, gu, askoren guraso izan agaitun. Eta, etzakina, zer esan behar nuen? Ikusten nahi ditzen, Hau noado, etorriko ote da bueltan. Ez, gazte jendeak, nola marraitzen zaituen edo horixe, bai. Behin, Sahararrak, bi Saharar izan genitian etxean, Hdeixe eta Smeia. Eta haiek etxean genituela, behin udako egun eguzkitsu bat, eta haiekin egunero zerbait berria egin beharra. Gaur, ondartzara. Gaur mendira, bihar alako lekura, eta urrena zoologikoren batera, eta bueno, behintzat eguna argitu dik, eta eharra eguna. Eta hasi nauk egunkarian begiratzen, eta Realaren lehenengo entrenamentua, Jose Mari Bakero entrenatzaile zela. Eta Realaren lehenengo entrenamentua, eta jungo algea Realaren entrenamentua ikustera. Eta bai, eta joan gehituk. Dreixa, Esmeai eta Aner. Eta Laurok. Eta, entrenatzen ari zirela, guan, tribunan, zain, eta 200 bat ume, bakoitza bere kaierarekin eta esotarekin, gero autografoak eskatzeko zain. Jokalariei, ez niri, baina, halako baten, batek ezautu naik, eta etorri zeidak, eta sinatuko autografoa, eta nik, bai, mutiko, eta sinatu zi bat etorri zenean 200. Claro, atzetik danak. Eta sekulako beroa egiten zian, da, ni zer dipatxetan, da, Sahararrak, zer pasetan. Eta, Anerrek berriz, aitea, venga, gutxillo falta ikuk. Eta, animo, eta... Eta futbolariak igual atzetik pasatzen. Ni zer dipatxetan, sinatu, eta pentsatzen nian, hauek ni ezautzen oten hautela. Eta halako baten, bati sinatu ziot, zea, eta autografoa, eta giratu duk, eta atzekoari galdetzen ziok. Hau zein da, ba? Eta atzekoak. Ez aldezu ezautzen, uazemankekoa? Alegia, gure personajea ezagutzen zian, ez geu.
Bai, olakoak gertatuko zitzaizkizu milaka. Hori Anjon eta Julen Telleriak ere esaten duzu, zertzea zu edo zure anaia izenak aipatu gabe eta bueno, olakoak. Esan duzu gazte jendea autografoak aipatu dituzu eta injusture dugu pertsona gazte bat, ilusio askorekin datorrenak gaur ona, eta autografo bat ere uste dut eskatuko dizula. Beraz, bueno, besterik gabe, Maria, ez dakit bere izena baute dakizun? Bai, Aitor... Ez, bera. Nola? Patxi! Patxi! Txalo bero bat Patxirentzat, Patxi. Bueno, Aitor, hainbazta Aitorre onda. Kaixo, Patxi, arratsaldeon. Haupa, Patxi, urte eskotako. Patxi, ez lotxatu begiratu jozu, Xabierri, bakit... Kaixo, euskite. Zertaude? Antonio Gezandi beraita ongi dagoela, bai? Guratzu, bai. Urduritasuna, Bai. Bai, eta gero baita esan dit, Antonio bere aitonaren gatik jarri ziotela izena. Bai? Bai. Vale. Eta bere gurasoak bastan malerreka eta lekunberrikoak direla. Eskerrik asko Antoniori, jartzeko informazioagatik. Bai. Patxi, Xavier Patxi. Kaixo, urte askotarako. Gauza bera. Ekarri zut, amak bidalita, sinatzeko pilota bat, favorez. Ara. Amak? Nik eta behin, bai. Senior goxua. Baina nik esan berra dakat guzti honekin barkau, Patxi, moztu ingo izut, baina Vale. gauzak modan eoteia eta gero bueltan, zubak izu, konbersakin eta gauza danakin, juniteia, baina gero bueltan dia, da nik usteet, guazenbankekin oaine pasada, niko guazenbank sare sozialetan da asko asaltzeia bertako, eta nik uste gauza batzuk, bazu, bezala, Kike Amunarri zitzatela modaz pasatzen, zazkenian referenteain potentiak zeatela, ez? Alegia, garai bateko Citroen 4 Citroen 4 latasa eta haiek ez ditu modaz pasa. Mitikoa bihurtzen zara. Kotxe klasikoa. Klasikoa. Bueno, Patxi, bakigu, irrikatan zinela ona etortzeko, galdera batzuk ere prestatu omen dituzu, ez dakit utziko izugu zuri hitz egiten, Xabierrekin ja? Bai, bueno, ni Iruñeko Euskitze fan elkarte batetako presidentea naiz, bai. Badut hemen argazki bat, atera genuen Labrit frontoian, segurazki goratuko zara, Xabier. Bai. Hor guztio batera, hor gara elkarteko... Nola naiz bako goratuko? Bai, badaki baiet. Nola izena duk, klubak? Euskitze fan. Euskitze fan? Euskitze fan. Ingelesez, Euskitze fan. Ez dakit ingelesez oso aproposa batean, Xabierren jarraitzaile talde bat. Ingelesez dena entzuten dut, Bai. Ulertu laurdena, hitz egin 10 bat. Bai, eta bueno, prestatu ditugu gure Euskitze fan elkartetik galdera batzuk. Bota. Bueno, lehenik eta beste sinadura bat, favorez, argazki batekoa, elkarteko sarreran jartzeko, Euskitzeren argazkia. Oso elante. Oso... Urte batzu baitu honek, Bueno, hau klubarentzat da. Bai, jartzeko elkarteko sarreran. Hau, kalaka egiten nueneko. Kalaka, beste saio potentea, Gaur egun belartakoek ebazkazu? Bai. Soldeatuta zago. Jadudan jarri, torrik guzi. Galderak? Bai, ari da sinatzen ja. Bueno, bai, galderak. Baitu galdera batzuk eta jolas bat, sorpresa batzuk. Ara? Bota. Bai. Vale, lehenengoa. Lasai egon, Bai, joder. Patxi, lasai. Arnasa, lasai. Ui. Bai, daukagu hemen ez dularentzako botoi bat. Zut inoiz erabili eta gogak erabiltzeko. Vale, lehenengoa. Zen izan da zuk narratzeko txirrindarekin gerotutako partida? Bai, nik ez... A ver, hau elkartetik pasa didate. A ver, zesa jatu zareten. Narratza zikina, narratza... Narratzeko. A ver, zein izan da... Narratzeko esateko. Bai, kontakizunen batola partidaren bat geratu zaren gogoz. Hori, esatari bezala, egonezaren partidaren bat, eta gogoz gelitu zarena esatari bezala egiteko. Zaki, duela 100 urteko goren bat, edo... Bueno, ze esango izuz, ba. Barkau, ze gaizki galdera planteauta. Lasai. Esango diet, urrengo bileran. Esango diet, urrengo bileran. Vale, lasai. Ostia. Urduritasunaren kontuak dira. Bai. Ez, begira. Patxi. Nik bertsolari bikainak ezautu itiat. Niretzat orea eta zori ikaragarria izan duk Lazkaotxegirekin, Lasarterekin, Egainarekin, Amuritzarekin kantatu alizatea. Aldiz badiat, Salvador bat ezagutu ez izanaren pena, edo txirritarekin bertso afari bat egiteko zoririk ez diat izan,
pena hori badiat, baina bakoitza bere garaikoa duk eta kito. Pilotan ere, nik pilotari oso onak ezagutu itiat, aldiz, 21 batenian ezagutu, Atano 3. ere ez, Gallastegi ere ez, gustura emango nikek, esate baterako, oraintxe txulo batetik ikusteko aukerarik banu, Gallastegik eta Atano 3. jokatutako finalaren berri, edo hori gustora egingo nikek. Baina, barazkila bezala gure garaian garaikoa, eta... Alaxe du. Hurrengoa, ezagutu duzun pilotari trebeena. Eskuz. Bai. Eskuz. Nik ezagutu dudan. Bueno, trebea. Trebeena. Pilotaririk osoena, Julian Retegi. Bai, osoena. Gustara. Aldiz, behar bada trebeziaz eta magiaz eta gehien txunditu izan hauena, Pampiladutx. Pampiladutx. Gantxoa nola entrenatzen zuen jarrita frontoian borobil bat. Esate baterako. Bai. Gogoratzen zarazu. Gogoratu ez, baina naiz Xavier Faneko... Bai, badakit. Gauza badakit, bai. Baina zurretegi zalea ere bazara? Ez que ez dut ikusi. Bakarrik Tintinen... Kontrako finala. 1900 eta 1997. Ikusi dut, hori bai ikusi dugula, baina ez que ez dut ikusi. Ea. Bale, hurrengoa. Galetu didate zergatik desagertu diren bi baten kontrako partiduak. Garai batean oso ohikoak Atano 3. eta Gallastegiren garaian eta oso ohikoak. Gerosiago ere, 80ko hamarkadan eta txapeldunak biren kontra eta behin baino gehiagotan jokatu izan zian. Julian Retegik Atano 13. eta Andueza 6. aurka, eta Ansola eta Andueza 6. aurka, eta horrelakoak. Gero, Galartzak ere bai, Retegik ere bai. Aspaldiko urteetan halakorik ez diago ikusi. Mikel Goñi jokatu zian, eta Aidean galdu. Hiru jokere jokatu zian, eta Aidean galdu, baina aspaldiko urteetan halako esperimenturik ez diteke egiten. Nik gustura emango nitizke. Exhibiziak eta horrela bai, ez da? Uste dute Goñi adibidez ere ibilizela, gero hortarteka herri batzuetan, uste dut legorretan ere izatzela, horrelako gauza... Baina berak horrei deitzen ziok zirko pilota. Zirko pilota? Bai, eta horrek berak ere esaten dik pixka bat, ze eratako ikuskizuna den. Ados, hurrengo galdera, nolatan ikusten duzue EITBek eskaintzen dituen errepikazioekin pilotak arrastoan egin duen pumpa edo ez? Hori, barkatu baina kriston zalantza da gure elkartean eta gure inguruan. Errepikapenak oso tresna baliagarriak dituk, baina batzutan hori ere ez duk aski izaten. Eta hori futbolean ere gertatzen du. Beti jakin aldaiteke hankamuturra baloiaren edo aurkariaren aurretik zegoela. Pasea eman dioten garaian, beti ez. Eta pilotan ere gauza bat duk irudia, beste bat duk hotsa, baina pilotak ere naiz eta oholaren gainean botea egin beti ez dik egurrotxa ateratzen, eta ez duk errexa. Tenisean eta hori garatua gozagok, belatz begiarekin eta guk teknologia hori izan badiagu, baina garestia delako edo ez diago erabiltzen. Bueno, baina nik uste dakala, nahi hitzei gustatzen, belatz begia eta olako gauzak, nahi momentukoa gustatzen zait. Eta gero igual, hoxe, bate-mate... Hanka sartu eute, sartu. Baina grasilla, ez? Zuek ez? Home, guapo dago altuna jartzen denean, ez? Eskuekin eginda. Maten dio beste rollo bat pilotari, ez? Bai? Ez? Nahi gauza inbeste teknologia... Modernizatzen du, ez? Baina zerteko, modernizatziak ina nien azkau naiz. Ni inbeste eta momentuko eta ala esan bau jueza, ala izan dadila eta hor konpon. Killo. Patxi, bigote horrekin ez daizula ondo entzuten, ez? Bigoteak tapatzen dizu hau. Zuri zeirute zaizu eguzkitzen. Dela plastikozkoa. Bai ez, zuten da, larraiz. Zuengo bazinan oain horre, erabakitzi eukiko bazenun, zartu teknologia punta hortan eta dana ondo ikusteko, ingo zenuke edo ez? Kirol modernoak horretara jotzen ari direla zirudin. Baina zuk zen. Nik ere pentsatzen dira teknologia izan ezkero baliatu beharko litzatekeela. Pentsatzen dinat. Baina, oraingoz,
gure errepikapenek eta ematen dituzten aukerak erabili ere ez dituzten egiten, eskuzko enpresek bederen, zestapuntakoek bai. Vale. Hau ari da bihurtzen ja kirolez kirol, Ni galdu naiz. Bukatzeko orduan jolos bat Jolasa? Bai, prestatu gure elkartean. Bueno. Eta bi pertsonek galdera bat bota behar dizute, eta zuk asmatu behar duzu nor diren. Baina ezagutze... Galdegileak ezagutu behar ditu. Bueno, eta galdera erantzun ere. Hector Danz estoakoa. Itxaron, es que bi viralidate bat esan da nor diren eta bestea ez. Jatze badu lehenengoa nor diren, pues ya jolasa gatzen du zentzua. Uste dut hau dela, Uste dut hau dela, adi. Larrait? Bueno, hone hemen galdera bat, Xabierrentzat, urte asko darama pilota munduan eta ea jakin izaten badugu galdera hauen antzuten. Historian zehar, zenbat pilotari profesional ultzamar izan dira. Eta ea jakiten badu beraien izena-bizenak. Hau gasko eduk. Berengoa, bai. Baina nolatan? Kontzentratzu. Hombre, nabari da zuen klubekoa dela, ez? Bai, ez galdera egiteko moduagatik eta... Bai. Baina nola, inazkar, Xavier? Andoni gasko ez, gero esan duenean ultzama, eta orduan, asko murriztu duk zera, baina... Hau, Andoni Gaskue, pilotari bikaina eta kategoriko mutila. Hau, hartzaiek ere ardi guzien hotxek pediztero dituzte, eta hok zureak, ala? Zureak taldea. Danak ez dut. Ultzaman zenbat pilotari profesional izan diren, arrastorik ere ez diat. Ospetsuena zein izan den bai, zalantzari gabe. Julian Lajos, Larrain Zartarra, atxiki egiten zian. Alegia pilota etzian jotzen, baizik eta bultza egiten zioan, korputzari sekulako bortxatua eman ez horrela makur egin da. Bebetik, eta oso gizon polemikoa, nortasun handikoa, bai garai batean finalak jokatu gabe eta geratzen zituan, edo Retegiren purrustaren batengatik, edo Lajos aserretu zelako, eta... Jarrai. Maria Zutzako zegaraiak, saltza pixkatekin. Bai, onda berde bezala, pixkata, zarria eta hor, jepe. Bueno, jarriko dizut bere audioa. Haupa, Xavier, Andoni naiz, Andoni Gaskue. Bueno, besarka bat bidaltzen ditut Larraintzarretik, venga, ikusiko gara frontoietan. Hori da Gasko, eskerrik asko. Oso pilotari ona, profesional bikaina, eta gainera traturako eta mutilatxegina, eta asko estimatzen dudan. Larraitz, zenbat denbora goaz, hizketan? Asko? Bueno, azkena. Ordu bete. Azkena orduan. Beste, jarri. Bai, beste audio bat. Orain bai ez dakidala... Aterako den, ez da? Ba, a ber, lehenengoa den, Badoa. Urte batzuk daramatazu telebistan pilota partidetan esatari moduan. Ze aldaketan nabaritu duzu hasiera hartatik gaur egunera lan egiteko orduan? Bai, elkartekoa. Bai, ez dut harrapatu behintzat nortzen. Aldaketak ikaragarriak. Pentsa, ni lehenbizi, gainera hemen gustura nago, hau izan zen nire lehen medioa, irratia. Ni Euskadi irratian hasi nintzen 17 urterekin. Eta Antonio aitarekin joaten da, edo, ez dakit norekin. Ni aitak eraman behar izaten ninduen, enuelako karnetik, noski. Eta orduan, aitak esaten zidan, bihar nundauzke partiduek, eta bihar alako lekutan, eta lasai nik emango haut. Eta orduan, 17 urterekin hasi nintzen Euskadi irratirako, kiroletako kolaboratzaile, eta denetik egin izan nuen. Arrauna, txirrindularitza, saskibaloia, pilota noski, eta ordutik 1993 eta 93 urtea zari naiz, zuek non zineten? Ni proiektu, uste. Nire gurasoak ez daite zautuko. Nire gurasoa ja pentsatzen naizean. Orduan pilotalekuak zuriak izaten ziren, eskuzkoak, zestapuntakoak eta erremontikoak eta ez, baina eskuzko pilotalekuak zuriak izaten ziren, pilotak beltzak, pilota beltza? Bai, kamiseta zuriekin jokatzen zuten pilotari guztiek, finaletan izan ezik. Gerrikoa zuten, ez? Gerrikoa, gorri eta urdin, baina gainerantzean, goitik behera zuriz jantzita, aingeruak bezala esaten zuten. Aingeru baten gizan, suriz bestiturik,
gorputza sano eta kurajez beterik, harek ez du hordian, ni horen beldurrik, zeluko jinko jauna, guta zorroitzite, pilotaren biltzararen, zujarzite jabe, gazte hoiek ondotik, hardezaien parte, zer litzaiteke eskual herria, pilotarik gabe. Zer litzaiteke eskual herria, pilotarik gabe. Bueno, hau bukatzeko, jartzi dizut, ez dakizun orden, azkeneko hau. Ez dut harrapatu. Jarriko dizut. Teknologia aldetik, oain itzen dagoela hori buruz, desberdintasuna aurkitzen duzu, lehen eta bain. Teknologia gehiago, gaur egun. Orain teknologia askoz gehiago dago. Orduko pilota partidetan ematen du abiadura askoz mansoagoa dela, baina hori asko egiten du materialak, orain pilotak askoz biziagoak dira, orduan baino. Eta beste alde batetik, oraingo kamerak ordukoak baino askoz hobeak dira, gaur egungo argiztapena ordukoa baino askoz ere hobea da, eta orduan transmisioen kalitatea 10 aldiz hobea da. Horrek dena aldatzen du, eta gaur egun telebistaz, pilota partiden kalitatea nik uste, komentarioen alde batera utzita, nik uste asko hobea dela eta oso ona dela, eta errepikapenak eta mila gauza harrapaditzakezu, gozagarri direnak, pilotaren hotsa ere, labriten mozkor gehiegi izaten da pilotaren hotsa entzuteko, baina gainerako pilotalekuetan jendea isilik egoten da askotan mintzat, eta orduan pilotaren hotsa ere entzuten da, eta gaur egun gero eta puriagoan dago, musika jartzea pilotalekuetan, niri hori etzait bat ere gustatzen, aitortzen dut garbiki, pilotan musika pilotaren klaska da. Hori baino ederra horik ez da. Hala da. Eta gainera, zuk ekartzen duzu Japoniatik, Txinatik, Estatu Batuetatik, nonaitik pilotaleku batera, pilota sekula ikusi ez duen norbait, eta pilotari hotsak ematen diona, beste edozein kirolekin konpara ezina da. Tenisean pilotak hotsa ateratzen du. Futbolean baloiak ateratzen du, hotsa jotzen dutenean, baina armailetatik eta ez da estimatzen. Aldez, zu joaten zara eta harrikoskor horrek, hori pilotako esua da, baina benetako profesionalen pilota batek, edo erremonteko, edo zestapuntako, edo palako, edo eskuzko profesionalen pilota batek, ateratzen duen hotsa, eta jendea isilik baldima dago, eta pilotaleku akustikoki onak baldima dira, Donostiako Atano 3. Bergarako udal pilotalekua, Eibarko Astelena, pilotaleku onak baldima dira, gehien harritzen dituena, izaten da pilotaren hotsa. Bai, hori egia, bai, ados nago. Eta halako musikarik ez dago. Ados nago, jendeari txunditzen dio horrek, soinua eta eskuan daukan soinua. Eta gero ikusten dituztenean takoak, eta gero konturatzen dira, lehengoan Artolak pilota bat gaizki jo zuen, eta atza apurtu zuen. Eta Bart, ez da ikusi zuen, baina Gernikako zestapunta jaialdia eman genuen, eta pilotakada bat hartu zuen barandikak ukalondoan, eta besoa hautsi egin dio. Bai. Hautsi egin dio. Bai. Zure gehiago? Ez, nor zen audioa bidali duena. Ez du argitu zein zen bidali dizuna, mezua. Aupa, Xavier, unai laso naiz. Aipa dio! Maiko taldeko pilotaria. Uste dut inoiz konzitu dugula. Txegi lanean eta pilotarekin gozatzen. Venga, sarka hundi bat. Ez dut harrapatu, nahi zenik, espero alako izarrik egia esan. Punpairezen izarrak bakarrik. Izarren artean mugitzen gara, hori gara da. Unai izugarri estimatzen dudan mutila da. Naturala, bat ere komplikaziorik gabekoa tratuan eta oso simplea, naturala, Patxi bezala. Denekin gainera, aurrekin, zaharrekin, denekin, naturaltasun estimagarri zaritzen dena, kategoriako mutila da. Aizu, ze politxa, nik uste ordua pasazaigu, urrengo gonbidatuak eta ja tejoka,
Nahi telefonua jatik. Niri esan behar zen idaten hasieratik, 8ko txikian. Ez. Ostra, asko gustau zen. Javier, baginekin etortzen bazinen, hemen... Zuk ezin duzu, Maria, 8ko txikian zuk ezin duzu ezer egin. Nahi tutik hasi, hori, bueno, urrengo bizilan, urrengo urtean, ez dakit nahiz, baina pendienteak atzestua. Xavier Frontoi eta nik usko de Belkar joango gara. Eta nik uste... Labritera. Niri gustatuko litzaidak ez zuen Punpaires saio batera joatea, baina zuek asteburuetan egiten ditu. Bueno, Frontoi batera joango gara eta Frontoian egingo dugu zuzenean. Frontoi batean egingo dugu zuzenean, negoziatuko dugu. Bagoaz Frontoira eta ETBek egite alkarizketa bat. Hori da ilusioa. Goraintzi Antoniori eta Itari. Hori da, zango die. Xavier, azken gauza bat eskatuko dizugu introrako, ilusio egiten dit, igual, az dadila Punpaires, igual Xavierren, igual beti saio hasieran edo jartzeko. Vale. Ez, Xabierrek esatea, az dadila Punpaires. Vale, baina nik gauza bat, nik uste neko motxa gerau. Osa, dakat, asko egon gehiatzeiten, baina nik uste, ez que, klaro, hainbeste gauza dazkazuzuk itzeiteko. Aber, beste egun baten espero de... Gombita berriz luzaut. Hori, zista orduan ez. Hori, esan dugu, siesta, gustatzen zaizu zista ordua arrespetauka du, baina, aber. Gustara, ontzea, Xavier. Eskerrak, siesta orduan harrapatu nahu zuen. Bestela kao, bai. Gustora, ontzea. Ni, hainbeste neizon isilik. Hainbeste demora neizon isilik, esan barra daka. Eta euskitzen zalako, beste bat izan balitz, moztuen, golioke? Bai, guztua. Bueno. Bai, azta, bai. Oso eroso sentitu naiz, gustura egon naiz, eta... Zaina grabatzeu, nondik? Bea, mikrofonoa. Mikrofonua, barkau. Larraitza grabatuko du. Larraitza grabatuko du, eta hori betirako zen dugu. Jaun Andreok, pilota zaleok, astadilla Punpaires. Gaur humorea eta paiazoa. Eta honekin, bueno, nik ustan pozen dut. Honekin zenbat ikustu izango ditu. Igual, 300. YouTubeen. Esango dizu, Xavier. Ezkerrik asko. Honeaino. Ondo izan. Ezkerrik asko, publiko. Autobusak orain zeran hor uste du.